Palagunok ongi etorrela esta txapelen kanalera, zea horretik beti golez, ongi etorri. Bani jarraitzaileak zareten guztioi, euskara dakizu, ez dakizu. Bai, eta grabatu guen denbora zorik ez. Batzutan azkon partida. Azkar bat edo historiarekin. Zuzen galdien gutxieneko da, garrantzitsena disfrutatzea eta bidea izan duzu medio horrelik esako duzu, batzutan ezan duela eta batzutan ez, eta horaz gizaki naizela eta horrela bintzat, misio horretako bukatzen dugu hiru partida historiekin jokatuta eta estela partida bukaren horietako bat eta denbora daukadanean denbora soberen daukadanean bazaten ezoratzen bideo luzearen bat edo bestela egiten ditutzen zuzenekoak, alduran orduan, ez baita berritu gizatzen etxe daltzen naiz benetan, eta zehatzen naiz etxerako lana ahalik eta lehen egiten, batzutan etxerako lana genditzako gertu batean, eta etxerako lana asko zere denbora gehiago behar du izateko. Partida bat azkenean. ¡Rexar! ¡Contra Rexar! ¡Que comience la caza! ¡Estoy preparado! ¡Listo para la acción! ¡Listo! Una flecha, una muerte. Con esto te sentirás mejor. ¡A las armas! Una flecha,
un muerto. Me pregunto para qué servirá esto. En el punto de mira. Una flecha, un muerto. ¡Listo!